Inauteri batzuk izan dira eta haiekin batera, lehendabiziko mozorroak ere ikusi ditugu. Joaldunak ikusi ditugu Nafarroako kulturondare izendatu duten tradizio herrikoia alegia. Tradizioaren xehetasunak Zubietako joaldun benetako batek, veterano batek eman dizkigu gainera. Inauterietan urtero jantzi berarekin ateratzen direnak Zubietako zanpantzarrak dira. Marcos Juanikorenak jantzia prest dauka dagoeneko. Joaldun veterano honek txukun jarri ditu alkandora, txuntxurrua eta joare. Bitxikeria bat, joaldunak ez dira inoiz haien logeletan jantzten. Estampatzen goian, kuartuan eta salan eta hola, hau da joari jertzeko tokiak. Marcosek urteak eman zituen Ameriketan hartzai eta sosak bildu ostean Zubietara bueltatu zen. 8 urte zituela hasi zen zanpantzar eta lanetik erretiratua egon arren urtero 10 bat aldiz jantzten ditu joareak. Dirudiena baino zailagoa da joaldun jantztea. Erritu zantzuak ere baditu prozesuak. Balio sentimentalaz gain, jantziak balio ekonomiko handia dauka. $60 mat. Torto paten itxan 10.000 pela. Eta oain zazeo, oain nun dauden. Dodaie gora eta gora, bete goitzen ere. Joare pareak 600 bat euroko prezioa dauka. Diru azaratago materiala erosteko arazoak izaten dituzte Zubietarrek. Txuntxurruak adibidez Frantzian erosten dituzte. Euskal Herrian egiten direnak ez dituztelako hain gustuko. Eta soinua, pues, ez daukete soinua iguala. Soinua dago, diferentzia daukete. Usten? Diferentzia. Eta Euskal Herrian txuntxurru hauen soinua entzuten hasiak gara. Astear daude beraz Zubieta eta Itureneko inauteriak. Astelenean Zubietako zanpantzarrak joango dira Iturenea. Aste artean berriz Iturenekoak etorriko dira bisitan. Joaldun edo zanpantzarren soinua. Festa eta tradizioaren soinua.